Oain arte, udale eskola, musika eskola askotan eskatzen zitzaien lanaldi partzialak eta osatzea, bai? Orduan, musika irakasleak ez dute bestek hainbat eskoletan lana egitea. Orain, estabilizazio prozesuarekin, bai, legea bete behar da, bai, ala bai. Orduan, egin behar dutena da musika irakasleak eskola bat aukeratu eta bestia utzi. Eta horrek partzialtasunea behartzen ditu bizitzea, bai? Ehuneko jornada erdi batekin ezin da bizi, bai? Orain arte nola doala betetzen zuten jornada osua, baina orain beharturi daude aukeratzea. Hori da musika irakasleen eta beste administrazioko beste hainbat langileren egoera, bai? Baina bereziki musika eskoletan larria da egoera hori. Azkenean hemen elkartu gara musika eskolako irakasle batzuk, batez ere aldarrikatzeko, lan egiteko musika eskola batean baino gehiago, zer eta orain dagoen legea aintzinekoa da, da nahiko zarra, eta nik uste gure beharretara moldatu beharko dela, aldatu beharko da. Ezin dugu pasatu eguneko, osea, barkatu, ezin dugu lan egin musika eskola batean edo administrazio batean baino gehiago. Eta orduan jornadetara ez gara llegatzen.